Badiote, une erabakigarrietan gure bizitza guztiaren oroipenak gure begi aurrean pasatzen direla, segundo bakarrean, segundo batean. Eta nik galdetzen naiz, nola denbora espazio hain motzean, hainbeste bizitza sar daiteke. Diote ere, zuhaitz bat hil baino lehen landatu, liburu bat idatzi, eta seme bat izan behar dela. Eta nik galdetzen naiz, zuhaitz bakarra? Piratei buruzko liburu bat? Abenturak? Maitasuna? Misterioa? Seme bakarra? Behar zaitugu, zugabe, ez litzateke posiblea izango.